Lehenengo musua, ba, ondo akordatzen naiz, noiz eta nola izan zen, 17 urte nitzun, eta joten ginen goi gandetan, Itziarren dagoen diskoteka batera, Txitxarro izena daukana, eta iluntzeko 8etatik aurrera baladak ipintzen zituzten, baladak, eta orduan joten zinen, dantza eskatzera gustatzen zitzaizun neskari, ezta? Pentsatzen bat urte pasada kontatik, eh? Eta akordatzen naiz, ba, balada horietako bat dantzatzen, gustatzen zitzaizun neskakil, begiak itxin ditun, da atrebitu nintzen, musu bat ematera, eta izan zen megan eitea zela, benetan, hala izan zen, oso politxa. Eta zoritxarrez gerora ez dut berrido alakorik bizi musu bat ematerakoan, beraz, esango izuet, ongi aukeratzeko zeini, eta noiz eman lehenengo musu hori, zer bizi guztirako da.